Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideko, emankizun berezi batera, berezia zentzu askotan. Ez orokorrean ez ditugulako egiten, da berezia, ez gurekin dugulako. Ziurrenik, ez dakite Euskal Herrian eta Estatu Espainiarrean, orain une hauetan emakume bilatuena. Eta gainera, guk egia esan da, ez genizun eolako gonbidaperik bidali nahi, genekielako. Orain, une oso kritikoan zaudela, baina, zure kabuz proposatu zenuen ikasketa egitera, eta guretzat plazer handia da zurekin hitz egitea. Eta hori bai, gaurko elkarrizketan ez dugu promoziorik egingo, filma 20.000 especies de abejas egon da jaialdietan, egon da zinemetan, gaur egun primeran plataforman ikus daiteke, doan, irisgarri dago, orduan, saiatuko gara beste filmari buruz jakina hitz egingo dugu, baina saiatuko gara beste kontu batzuetan sartzen. Eta gogoratu nahi dizuegu, naiz eta faktorian eredu irekian ez egin, webgunean badaukazuela telefono bat, galeraren bat egin nahi baduzue, eta zentzua badauka, hau da, eskontza eskatu nahi badiozue, ez dugu galdetuko, baina, interesgarria badira, jakina, pasako dizkigutela, eta ez diri egin dizkigu. Baina, azteko, hasiko gara, nolabait, epe motzean duzun erronkarekin, azte honetan, badaukazu Goya sarien gala, sekulako izendapen karrokada jaso duzu, suposatzen dut, nola ez, ilusio handia egiten dizula, zure lana aitortzen delako, emakume gisa gainera aldarrikatzen duzulako emakumeen protagonismoa industrian, baina aldi berean, ia daramazu urtebete filme honekin, promozioa egiten, filme aurkezten, ez dakit zelan txauden gala horretara begira. Lehenik eta behin, plazerra nirea da hemen egotea, eta ez da proposatu dizu edala irrikitan nengoelako elkarrizketa bat egiteko, baizik eta uste nuelako zor nizuela ere, egia da, nire ibilbide guztian oso gertu sentitu zaituzte dela, asko egin duzue baita ere, nire lana hemen herrian ezagutarazteko eta bailaran, eta Gabona baino lehenago, hainbatetan eskatu zenidaten igual zerbait egiteko eta hor benetan ezinezkoa izan zen niretzat, eta nolabait zor pixka bat sentitzen nuen, eta orain, justo Gasteizera heldu naizela gaur eta bihar Bilbora jun behar nuela ikusita, ja hemen nengoelari aitzakirik ez neukan, ez? Orduan, esan nuen, oazen etxean ere egotera, ez? Sentsazioa daukat leku guztietan nagoela bapatean eta justu hemen ez. Orduan, hori importantea zen ere niretzako. Eta nola nagoen, bai, arrazoia daukazu, urte bete da, bakarrik urte bete pelikularekin promozioan nagoela, baina, klaro, kasi maiatzan egingo ditu 2 urte, Kuerdaz Canesen estrenatu genuenetik. Eta ordutik ona, ez naiz geratu bat ere. Eta orduan nago, oso momentu bitxian, ez? Da, kriston postasuna, satisfakzioa azkenean da zure lanaren fruitua, eta lan asko egin dut. Eta ez da nola nahi tratatzeko, ez, momentua, benetan eskertu egon behar dut, eta niri eta nire inguruari, industriari, jendeari, nola babestu duen baita ere pelikula, laburmetraia, oso pozik egoteko momentua da, baina aldi berean, eta hori da B aldea, ez, kontu honena, lehertuta nago. Eta batzutan sentitzen dut nire burua, hori elkarrizketatan edo orain nola afrontatzen dituzu Goya sariak eta galdera hauek, batean batzutan etortzen zait irudia, kriston maratoia korrika egin duen atleta bati, ez? 50 kilometro edo 200 kilometro
korrika egin ostean metara heldu eta orduan zuzenean ja elkarrizketa egiten diotenean, ez? Eta ikusten diozu aurpegia, dagoela erabat desenkajatuta, arnasik gabe, eta hor egon behar du, pues horrela pixka bat, sentitzen naiz. Claro, nolakoa izan da gaztea zara, zinemagilea izateko gaztea zara. Baina aldi berean... Emakumezko zinemagilea izateko. Baina aldi berean, inurri lan eta ibilbide handia egin duzu, eta, bueno, inurri langile bat izatetik, batean, pilpilean dagoen, eta ez astebetean, pilpilean dagoen urtebetez, zinemagilea izatera pasatzen nolakoa da. Buru osasunaren aldetik, zure bizitzan eragina duen aldetik, nolakoa izan da aldaketa erradikal hori? Bai, aipatu dut emakume zinemagilea izateko, ze badaude estadistikak eta esaten dutenak, edo frogatzen dutenak, gizonezkoek askoz gazteago direlarik egiten dutela euren lehenengo pelikula, ez? Nik 50 urte betetzera noa, beteko ditut aurten, orduan, ez naizan gaztea, baina ibilbide hori, horrek badauka ere azalpen bat, entzun nion bati oso txarra naiz izenako goratzen, baina esaten zuen gizon batek frogatu behar duela industria honetan, baina ez bakarrik, esango nuke oso edagarria izan daiteken ideia bat dela. Gizon batek frogatu behar du potentziala daukala, eta emakume batek frogatu behar du esperientzia daukala. Eta orduan, klaro, esperientzia horrek denbora eskatzen dizu, eta orduan 40 urterekin egiten duzu zure lehenengo filma. Aldaketa erabatekoa izan da, eta gainera, arazoa izatekotan badela, da nola gertatu den, eta gertatu dela berehala. Izan da bapatean, eta kasi-kasi, ez nuke esango 0tik 100era, baina bai urte askoren buruan, eta lehen aipatu bezala, edabideak, nola gutxinaka, badoazen zurekin ere bide hori egiten, fama edo ospeo edo ez dakit nola esan. Erakutsi duzula langile fina zarela, denborarekin. Bai, espero dut hola izatea, baina esan nahi dudana da, igotzen joan dela gradualki, 0tik 5era, eta gero 5etik 10era izan da bapatean. Eta hori da igual problematikoena, ze azkenean aldaketa oso bortitzak dira, bapatean zure bizitza ezagutzen zenuen moduan desagertzen da erabat. Zure familia ez duzu ikusten, zure bikotea ez da ere, zure etxean ez duzu apenas lorik egiten, gero gauza eder asko ere badauzka, baina koste handia dauka. Ez duzu dantza egiteari, edo margotzeari, edo yoga egiteari, edo zen rutina zure bizitzan mozten da. Eta horrek ere, koste bat dauka, eta osasun mentalari dagozkion kontu batzuk ere, batzutan ansiedadea, batzutan txarto elikatzen zarela, txarto lo egiten duzula, eta horrek epe luzean metatzen diren gauzak dira. Gero aldi berean, gauza zoragarri asko pertsona bestela ezagutu ezingo nituzken pertsonak eta ez naiz ari pertsona famatu eta ari naiz zuzendari iraniar bat ezagutu dela aurreko jaialdian eta berarekin hitz egitea eta bere errealitatea ezagutzea eta zinemagintza bere ikuspuntutik horrelako topaketak ere ikaragarri aberatsak dira. Orduan da oso intensoa, baina alderdi bietan, ez? Alderdi positiboetan eta alderdi negatiboetan. Orduan, 0. Parra. Bai, hori da. Aipatu duzu, emakume zinemagilea izatea, honek guztiak badaukala bere kostea. Emakumezkoei, egozten zaizkizue rol batzuk. Batzuk kulturalak dira, beste batzuk ez dira horren kulturalak. Adibidez, amatasuna zaintza, ze toki daukate zure bizitzan, egungo eromen honekin. Bueno, claro, hainbeste
urteetan zehar lan egin eta gero, ez, 2011an lizentziatu nintzen, eta hor, ez barkatu, 2006an. Baina 2011an joan nintzen eskakera, Bartzelonara zuzendaritza masterra egitera, eta hor esango nuke izan zela benetan autua zinema egin nahi dut, joango naiz frogatzera, eta hortik 2019 arte, non Zirimiri Films irekitzen dudan, sortzen dudan, ekoiztetxean, nire lanak ekoiztu ahal izateko, hor bigarren konpromesu maila bat hartu nuela, nolabait, eta 2019 horretatik 21 arte, non ja hasi ginen pelikula egiteko behar genuen finantziak eta maila nolabait osatzen, eta orduan ematen zuen rodatu egingo genuela pelikula, pues ja, claro, 21ean atzera begira eta esfortzu hori guztia egin eta gero, badago gauza bat, adibidez, bikotearekin hitz egiten genuena, orain ezin dugu. Hau grabatzera noa, eta datozen 2 urteak, bakarrik rodajea, ez bai, estreinaldia arte, ekoizpena eta hori guztia, bai, kontutan izan da, ja, aurre ikusten dituen 2 urte izango zirela zoramenezkoak, gainera kuerdaz ere zegoen hor, eta zen ez dago tokirik beste olako proiektu baterako, eta, claro, gero, ez da bakarrik izan 2023 arte, izan da 2024 arte, promozio guzti hau, espero ez genuena, gertatu delako, ibilbide hau guztia, zoragarria bezain hau, baina orduan, karo, da erabaki bat atzeratzen doana, eta nola nire lehenengo pelikula ez dudan 25 urterekin egin, 40 urte dauzkat, eta, klaro. Claro, epe motzean ere ezin diozuko egin lortutako prestigio horri. Osea, konfidantza esango nuke, ez? Bai, konfidantza emakume batek lortzen duen kapital horri uko egin ezkero amatasunagatik. Askotan, bai. Alde batetik, gizonezko batek ez egin behar, eta bestetik egindako lan asko galtzea litzateke, suposatzen dut. Bai, gainera orain hemen nagoela askotan entzuten ari naiz, zein da zure hurrengo proiektua zertan zaude, aprobetxatu behar duzu orain. Eta da, sentsazio bat, urgentzia bat ere, eta emakume zinemagileen artean ere, zenbaitetan entzun dudan hausnarketa bat da ere, horrelako momentu batera heldu izan den emakume zinemagile batek, esan da, batzuek esan da, igual zela momentua alik eta lasterren edo. Baina, bueno, ama izan baino lehenago bigarrena egitea, ez? Nolabait apuntalatzeko momentu hori edo beraien profesioa, eta orduan gero ja, amatasunari espazioa utzi, ez? Baina, klaro, errenuntzia asko dira, eta oso erabaki delikatuak, ze gero igual ja ezin duzu, ez? Eta gero zaintza ez da bakarrik amatasuna, zaintza baita ere da oso maiz, nire kasuan autozaintza, eta horregatik, ez? Sentitzen duzulako oso nekatuta zaudela, ez duzula behar bezala elikatzen, edo zenbait kontestu edo testu inguruk ere energia asko kentzen dizutela, ez? Ze igual zu nahiago zenuke lo egitera joan, eta egun behar duzu daukasun energia ekstra apur hori hor ahitzen, eta orduan zergatik hurrengo egunetan sentitzen zara hain nekatuta, igual, forzatzen ari zara askotan zure gorputza, hainbat gauza edo kontestuetan egon behar duzulako, eta hori, txartolo egiten, eta zure sare eta zure sarea, eta zure pertsona maitatuenak elikatzen zaituzten hori guztia gabe ere, ez? Orduan oso bakarrik, oso ibilbide bakartia izan da, urte hau. Oso bakarrik egin dut, bidai asko, momentu asko, sentitzen duzun hori zu, bereziki bakarrik. Eta orain, apur bat aipatu dugunaren arira, erabaki bat hartu behar duzu.
zer egin zure bizitzarekin, zein proiektu hartu, lehen egon gara apur bat hitz egiten, heldu zaizkizu proiektu batzuk, apur bat elikadura proiektuak, ez? Baina ere, orain ez daukazu ere denborarik hori erabakitzeko, ezta? Bai, orain arte, ez daukat ezer elikadura lanen aurka, ez? Osea, ezer elikatu egin behar gara. Hori. Baina kontua da, niri hori, solapatu zaizkit, 2021an, udazkenean, kuerdaz garabatzen nengoen. Eta 2022an ekainan, hau da, 6 hilabeteren buruan. Filme bat egin, bestea... Bai, eta laburmetrai batek ere, eskatu, osea, bereziki laburmetrai horrek, kriston energia eskatu zuen, aktorez profesionalekin egin nuen, horrek eskatzen duena da prestaketa asko, binkulo horiek pertsonalki asko lantzea, denbora asko, energia asko. Eta orduan ja, kuerdaz egiteko horrela, bueno, eta justu gainera hori, osea, polvo somos, goratzen naiz kuerdaz grabatzera ni joala, eta polvo somos goietara aurre sailkatua izan zela, komunikatu zigutela, eta kasi, eta pelikularen aurre produkzioa eta casting prozesuak jada abian zeudela, uste nuen zenuela denborarik dena egiten. Bai, oso ansiedade maila handia sentitu nuen momentu hortan, kuerdaz grabatzera gindoazen aste hortan. Eta orduan, pues, claro, bueno, hainbeste nik uste dut behar dudala puntu aparte bat egin, ez? Nolabait, eta ez datorrena hartu eta jarraitzea, osea, benetan dimensionatu beharko nukela uste dut, gertatu zaidan guztia, gauza asko bere lekuan jarri, nire hurrengo proiektuei begira jakinda zenbat energia eskatzen duten ere, pues non jarri nahi dudan, baina lurra bezala, ez, baratza batean, utzi behar, bai, lugorria, ez, deitzen da, utzi behar diozu ere lurrari pizkat, edo aldatu, edo igual, pues... Ongarria apur bat bota. Ongarria, bai, pues klaseak eman, osea, horrelakoek, edo mentoretzak, horrelako proiektuek, elikagarriak direnak ere, aldatzen diate baita ere pizkat ikusmira eta oso osasungarriak iruditzen zaizkit. Orduan, bueno, behar dut pizkat eten radikalki inertzia hau, gero kontzientzia handiagorekin edo ekiteko datorrenari. Dena den, hasi zinen film luzea grabatzen, eta hasteko erabaki zenuen, bueno, adibidez Alfred Hitchcockek esaten zuen, ez? Ez grabatu inoiz animaliekin, ez grabatu inoiz umeekin, ez grabatu inoiz Charles Lawtonekin, eta hasteko erabaki zenuen aktores profesionaletik etortzea eta umeekin lan egitea, karo. Umeek behar dute, antzesles profesionalek bezala, behar dute beste mima bat, beste zaintza bat, beste azalpen mota batzuk, beste exigentzia maila bat. Ez dakit nolakoa izan den, bueno, kasu honetan Sofiarekin eta besteekin lan egitea, ez dago bakarrik Sofia, ume gehiago daude filme. Ba, claro, eske ja nire lehen labur metraian ja ume batekin, osea, ez da lehenengo aldia, edo, bai, Adriren kasuan 11 urte zituen, gero nori norken ere 9 urteko laguntalde bat zen, eta, bueno, badirudi, interesa daukadala haurtzaroan, ez? Uste dudalako garen honen erantzun asko edo gako asko bertan kodifikatzen direla dagoeneko, eta igual horregatik zinemagintzan asko jotzen dugu haurtzaroari begiratzera, ez? Eta kasu honetan, nola izan da? Oso, esaten duzu moduan, beste metodologia bat eskatzen du, ezin duzu aktore profesional heldu batekin egingo zenuken bezala joan, pam, ez? Zuzenean, testua analizatzera, aurrekariak, subtextoa, zergatik esaten du honek hau,
lan saioak ez dira hain eraginkorrak zentzu horretan, ze gainera badakizu aktorea badakarrela lan ikaragarria eginda, bere erramintak ere badituela, baina testua aztertu duela eta bere lana egin duela, baizik eta hasi behar zara 000tik, ez? Eta horregatik da demandanteagoa, baina aldi berean horregatik nire kasuan izan da hain gizatasun aldetik hain potentea bai kuerdaz, bai 20.000 especies de abejas. Kuerdazen geneukan 91 urteko emakume bat, azkenean zaindu behar duzunak, hasi 9 urteko neskatxa bat bezala, ez? Eta egin behar duzu, hori, ez? Berarekin, lehenik eta behin bere konfidantza irabazi. Berak ez du inoiz egin horrelakorik, eta sentitu behar da, babestua, egingo duzun hori ez duela zaurgarritasun puntu batean utziko, eta hau berdin-berdina izango litzateke haume batekin lan egiten, ez? Eta orduan, kasu bietan adibidez, ez diet inoiz, pixkat ezberdina esan zen. Begoñaren kasuan, lehendabizi asko hitz egin nion historiari buruz. Gainera bera izan zen nire elkarrizketatuetariko bat, orduan berak ere bazekien zintzen asmoa edo zintzen proiektua, abia puntua eta nora gindoa zen, ez? Kostatu zitzaidan komentzitzea, berak ere bazekarrelako lotxa puntu hori, ez? Oinordekotua, emakumeena, daukaguna, protagonistak ez izateko, berak horrela esan zidan, nik ez dut ezeren protagonista izan nahi, eta nik, justu protagonista izateko eskatu nahi nion, orduan, egin behar izan nuena izan zen, bazkaltzera joan askotan bere etxera eta konfidantza hori irabazi. Eta gero orduan, imprimatu nuen gogoratzen dute gidoia A3an, berak ondo irakurri zezan, eta saio hauetan joaten ginen estenak irakurtzen. Nik irakurtzen dizkion, eta hitz egiten genuen horiei buruz. Baina hori ez, oso argi eta garbi esanez, nik ez nuela nahi, berak idatzitako esaldiak bere horrela esatea, eta nahi nuela berak ulertzea zer gertatzen ari zen estena bakoitzean, eta gero, abiatzea. Eta gero oso polita izan zen, behin horrelako saioetara joaten nintzenan, usten nion gidoian, eta topatzea gidoia azpimarratuta bere pasarteak zeintzuk ziren, ez? Eta eske horrela egiten dute aktore profesionalek, eta berak erosi zuen rotulki hori bat, eta azpimarratu zituen guztiak. Eta batean, hori. Eta Sofiaren kasuan, saiatu nintzen ere oso ondo ulertu zezan gidoia, eta pasan nintzen estena guztietatik, baina kasu horretan ez nion gidoia eman inoiz. Ze uste nuen arriskua zegoela esaldiak nik idatzi nituen moduan esateko. Eta aldiz beste formula batzuk topatu nituen, igual oso antzekoak izango ziren batzutan esaldiak esaten nizkion, eta eskatzen nion berari, eskatzen nion edo zuzenean, esan nahi dut. Bererara esatea, naturalizatzea. Edo batzutan esaten nion, igual, ez begiratu kamerari eta saiozu ez dakiz zer. Eta ikustean nola, ze punturaino gai zen, ez dakiz zer hori, nahiz eta batzutan literala esan, baina momentuan hartu eta botatzea, ez? Kamerari begiratu gabe eta joku hori galdu gabe. Eta ensaioetan ikusten nuen, geroz eta baliagarriagoa zela metodo hau, eta berak ere oso naturalki eta oso freskotasun handiarekin joaten zela bere aktuazioa gainera aberazten, ez bakarrik nire irizpideekin edo nire zuzenbideekin, baizik eta baita ere gainontzeko aktoreen trukoekin, ze azkenean berak zurgatu egin dut dena. Eta nik ikusi dut hasten aktoresa bezala adibidez, lehenengo astetik bukaera arte, hori zoragarria izan da. Baina orduan bai oso tangentzialki landu behar izan ditut pertsonai hauek beraiekin, baina denbora galtzea dirudiena gero ere ikaragarrizko egiazkotasuna
imprimatu die beraien aktuazioei eta uste dut merezi izan duela asko. Gero, filmari dagokionez, bueno, filma, ziurri jende asko joan da, pentsatzen, kontzepturen baten gorazarrea izango zela, eta ez zela egongo barne gatazka askorik pertsonaien artean, baina pertsonaia guztiek daukate gutxienez kontraesan bat, eta guztiek daukate dimentsio bat baino gehiago, salbu pertsonaia bat. Dela pertsonaia positiboena, dela izeko hau, lurrari lotuta dagoena, apur bat hippia dena, nolabait esatearren, eta nik filma ikustean gogoratu nuen behin trenean egin genuela topo eta esan jo, ez dakizen bat minutu dauzkat grabatuta eta orain kendu behar ditut, ez dakit, agian 20 minutu, metraje pilo kendu behar dut. Eta iruditu zitzaidan, pertsonaia guztiek kontraesanak eta, euren barne gatazkak izan da, pertsonaia hau nahiko laua zela, haitzu zen positiboa zela, baina pentsatu nuen, ziur 20 minutu horietatik, baten bat pertsonaia honena dela. Ez dakit pertsonaia horretan eta askotan kendu behar izan zenituen olako ekarpenak. Bai, nik uste dut, ez da bakarra, gero adibidez, eta uste dut askoz gehiago igual somatu daitekela, edo igual ez, uste duzu bigarren mailakoak direla, eta egia da bigarren mailakoak ziren, baina askoz garatuagoa zeuden ere alaba, Nerea, Luziaren ahizpa, eta adibidez nola bera ere nerabe edo, nerabe bezala ere bere identitatea justo eraikitzen dagoen puntu hortan, nola bizi duen ere bera ez ikusia izatea familia horretan, bere burua ez ikusia sentitzen du familia horretan kasi dena Luziaren inguruan gertatzen delako, eta atentzio asko nola edo hala eskatzen duelako. Eta nola bizitzen duen baita ere, identitatearen eraikuntza hori, leku, herrialde, herri honetan topatzen dituen lagun berri eta nerabeekin. Hor suertatzen zen zerbait oso interesgarria Luziarekiko ere. Baina, kanpoan geratu behar izan zen. 20 minutu baino gehiago geratu behar izan ziren kanpoan, baita ere Leireren pertsonaia, umearen ama, Aneren lehengusina dena edo Lurdesen alaba. Horrek ere bazeuzkan eszena batzuk gehiago eta irudikatzen nuen nola ere Anerekin aldi berean, edo momentu batean konplize eta sororidade hori ere erakutsi nahi nuelako, lehengusinak ziren, oso ondo moldatzen ziren, naiz eta erabat ezberdinak izan, eta adibidez, Anek aitortzen zion, momentu batean Leireri banatzen zegoela, eta Leirek ere mantentzen du hori, eta saiatzen da laguntzen alik eta gehien, baino momentu batean aurre egiten dio Aneri ere, ze gainera Luziak umea arrisku momentu batean jartzen du, eta orduan ama bezala eta horre ere bazegoen zerbait. Eta gero dago Lurdes, ez? Lurdesen kasuan, asko interesatzen zitzaidan, bain zuzen Leire eta Aneren arteko ekibalentzia edo kontra esan hori jorratzea Lurdes eta Litaren artean ere, ez? Eta orduan Lurdesen kasuan, non, hau da, bi ama hauek izan dituzte bi alaba, eta bi alaba hauek kasi gurutzatuak, ez? Kontrakoak dira, ematen du lehengusina izan barko lukela, totalmente. Eta hori askoz pizkat garatuagoa zegoen. Eta Lurdesen kasuan, naiz eta oso izeko, ez, pertsonai sendoa izan Anerentzat, ez bakarrik Luziarentzat, baina Anerentzat ere, igual ez da hain ama ona izan, Leireren ikuspuntutik, badauka zer egotzi edo zer aurpegiratu bere amari. Eta ama eta, Lurdes eta Litaren artean ere bazegoen episodio txiki bat, non,
niretzat non Lourdes adibidez, pues igual bere senarrak emakume hauekin egon izanagatik edo herrian jakiten zelako bere ahizparen senarra ari zitzaiola adarrak jartzen edo, pues igual joango zela ahizpari zerbait esatera, en plan, eta ahizpak hitz egin zuen, ez zuen, ez zion utzi laguntzen, eta igual esan zion olako zerbait, meteten tus asuntos, eta horregatik Lourdes ere geratu izan da pixkat erlauntza horretatik kanpo, ez? Bere presioa pagatu edo ordaindu behar izan du, eta ordainsari hori da bakardade hori ere, ez? Orduan, badauka ere garrastasun bat pertsonai horrek. Gero dena den, uste dut, naiz eta momentuan pena handiarekin utzi behar izan dituen elementu hauek guztiak, interesgarria da grabatu genituela, eta beraz pertsonaiek bizi izan zutela. Eta hor nonbaiten sedimentatu da esperientzia hori edo pertsonaien kualitate hori. Gero, benetan montatu diren, geratu diren eskenetan nonbaiten hor ere badago bizi izan duten harreman eta magma hori guztia. Orduan, bueno, pentsatu nahi dut biziraun dutela hor nonbait modu batean edo bestean. Bai, egia da, kasu batzuetan igartzen dela zerbait, horatzean zerbait igartzen dela, familia guztietan bezala, ez? Hemen zerbait dago. Ez que, gidoia kasi eleberri bat zen, igual, oso garatua zeuden pertsonai guztiak, eta egia da gero, hainbeste zirela, neurtu behar duzula pixka bat pisuak, ez, narratiboki, eta orduan, gutxinaka joan nintzen igatzen gidoi hori, eta pertsonai batzuek gehiago sufritu dute. Mosketa prozesua beste batzuk baino. Gero, gidoi hori lantzeko orduan, lan egin zenuen Naizenekin. Ez dakienak, arrara irudituko ditzaidake norbaitek ez jakitea zer den Naizenek, baina Naizenek lan egiten dugu, familiekin, zeinek adingabe bat dutena, transexualitate prozesu batean. Ez dakit zein gertutasun mota zenuen transexualitate prozesuekin. Adibidez, hemen guztiok uste dut Aiaraldea komunikabidean, holako kasu batzuetan naturaltasunez heldu dira, baina garai batzuetan hasi ginenean hau lantzen, naturaltasun hori ezen existitzen da. Orduan, errealitate ezjakintasunez landu behar zenuen errealitate bat, eta zure mundua ikusteko ikuspegiari nolabait, zerbait esaten zion errealitate bat zen. Ez dakit zure kasuan nola egin zenuen lan Naizenekin, ez dakite gauzak nahiko argi zenituen, edo prozesu bat izan den ere zuretzat gidoi egitea eta bai. Prozesu erabatekoa. Nik, transexualen errealitatea edo transgeneroen errealitatea ezagutzen nuen, baino egia da, igual gero pertsonalki ez nuela pertsona bat ere ezagutzen. Baina nire kasuan, egia da ere, igual, generoaren aldetik, generoaren inguruan hausnarketa prozesu batean egon izan naizela beti, gogoratzen naiz txiki-txikitatik, nengoela burrukan zergatik niri agintzen zidaten zerbait eta nire nebari ez. Eta hor, denbora guztian, baina oso txikitatik, ez? Eta oso gazte nintzelarik ere, beti mutiliekin nengoen. Adibidez, gustatzen zitzaidanako asko kirola egitea, mendira joatea, txirrindula zibiltzea, eta orduan haiekin joaten nintzen. Eta egia da gero nerabezaroan sartu, eta orduan nire genero identitatea oso bapatean kontraesan guztiak jarri zirela horme gainean.
Bai, edo bilakatu zen zerbait, egiten nuen horretatik, batean interferentzia egiten zuela, ez? Zeian, nintzen, nera, hasten zara garatzen, ez dakiz ez, bueno, horrela ez, edo, bakoitza garatzen den moduan, baina kontua da, diferentzia hori ageriagoa bilakatu zela, eta, karo, haiek ni neska bezala ikusten ninduten, eta oso evidentea bilakatzen, eta nik haiek mutil, baina igual ordura arte ez genion elkarri horrela begiratzen, baina bapaten erabezaroan, eskode horietan, eta orduan, bale, hor beste langa bat, gero, kontua da, oso presente izan dudan zerbait izan dela beti, baterako edo besterako generoaren kontua, eta naizen edo, ekairen kasua ezagutu nuenean, 16 urte zituela, bueno, naizenekin jarri nintzen harremanetan eta berehala jakin nuen elkartean askoz gazteagoak ziren umeak zeudela, eta, klaro, nire buruari galdetzen dio, baina ni, adibidez, momentu horretan, mutilekin nengoen, etengabe nengoen momentu horretan, ote nio nire buruari galdetzen, galdatzen, ia emakumean nintzen edo ez dut uste, nengoen, haiekin baino kasu hau ezberdina zen orduan. Kasu hauek ezberdinak ziren, orduan interes askorekin bizitzen nuen, jakitean, hori 3-4 urterekin, kasi hitz egiten hasi bezain laster bere burua deklinatzen hasten ziren umeek, galdera berri asko suertatzen edo... Interferentzia horiek sentitzen zituztela berehala. Bai, edo ez. Igual ez duten interferentzia bezala haiek bizi, igual beren buruak definitzen zuten eta interferentzia zetorren hain zuzen kanpoko begiradatik, en plan, ui, hau interferentzia da. Baina hauek, igual haiek ez zuten esaten interferentzia moduan, hain gazte zirenean. Kontua da, naizen elkartera hurbildu nintzela, egia da, erraminta edo lexiko edo pedagogia askorik gabe, eta haiek lehenengo bilera egin baino lehen esan zidaten, ze punturaino dakizu honi buruz, eta nik, asko ez, eta orduan esan zidaten, nahi baduzu, irakurri itzazu hemen daude, iturri batzuk, eta gero bildu gaitezke lasai asko ez, karo. Eta horrela izan zen nire hasiera, oso baliagarria izan zitzaidala ere galderak zehatzagoak edo egin ahal izateko, eta hortik aurrera abiatu nuena izan zen elkarrizketa prozesu oso ez teknikoa bezik eta bizi esperientziak konpartitu nahi zituzten familiekin, euren bizi esperientziak noski. Eta hor oso beti oso eskertua sentitu izan naiz, familia pilo batek beraien bizitzak eta esparrurik intimoenak nirekin konpartitu nahi izan zutelako, esen noski horrela batean izan ere, beste behin konfidantza prozesu baten ondoriozkoa izan zen, baina bai, oso transformatzailea niretzat. Eta euren kasuan arriskutsua ere, ez horrezola izan ez balitz, eta pertsona bat tentuz landuko ez balu, auskalo atera bat zen norte. Karo, nik adibidez, haien gandik hain gertu egonda eta hainbeste denboraz, bai neukan beldur bat momentu batean, eta ez nuen, jakin nahi nuen, zer zegoen nigan, hainbeste interpelatzen ninduena, eta hainbeste... Klaro, azkenean, hainbeste denbora hor, hainbeste esfortzu eta tramak eta... ez nuen bakarrik egin nahi, trans pertsonai baten bizipenaren historioa, baizik eta jakin nigan, autore bezala, zer zegoen binkulatzen ninduena hainbeste gai horrekiko, hainbeste denbora emateko, nera eman denbora asko eta etorri behar zena. Azkenean filmean, pertsonaia guztiek daukate identitate zalantzaren bat, generari dagokinez, baizik eta, edo ez bakarrik generari dagokinez, baizik eta euren biografiari dagokinez, euren
etorkizunari dagokion, nik uste interesgarriena nik uste filmaren aldetik dela, ez dela identitate krisik bakarra, baizik eta gaur egun, gizarte honetan egon daitezken identitate guztiak bakardadea, eskondua egotea eta zenolako bizitza bizitzen duzun, edo emakume edo gizon gisa zer egingo duzun zure bizitzarekin, edo zer eskatzen zaizun, eta nola bete nahi duzun, edo ez duzun bete nahi. Nik uste dut hori dela, ez? Agian hor ere zuk islatu duzula... Claro, baina egin behar izan nuena zen aldendu ere pixka bat testigantza horietatik, eta distantzia bat hartu, momentu batean, arakatze pertsonal hori bilatzeko eta ulertzeko benetan ze markoren baitan jorratu nahi nuen transidentitatearen gaia. Eta justo, igual horregatik ere, esango nuke, nahiz eta hau ez den literalki ulertu behar, baino horregatik ere adibidez izan zen, amaren pertsonaia igual izan da gehien kostatu zaidana garatzen, eta azken punturaino ez duelna hartu tridimensionaltasun hau, hain zuzen ere pertsonaia horrek eskatzen zidalako hausnarketa oso sakona. Beste pertsonairik baino gehiago, nire barruan hausnartzea, eta esan nahi dut ez dela ni, literalki, baino bai, azkenean Luziaren ibilbidea hein handi batean etorri da kanpotik eman zaizkidan bizi esperientzia horien testigantzei esker, ez? Horrekin ez dut esan naiz erreza izan denik ere, hori lotzen, baina nolabait kanpotik jaso duan dokumentalista baten antza gisa egin behar izan dudan lan bat. Baina bestea izan da gehiago arkeologia edo arkeologo baten lanen antza egin behar izan dudan lana bereziki ane, baina baita ere ane bere amarekin, ane bere lehengusinarekin, nerea bera, ez? Nor izan naiz ni nerabe bezala, horiek guztiak sortzeko. Gaur egin diogu elkarrizketa, ostegunen arte ez dugu argitatuko, baina gaur egin diogu elkarrizketa Kevin Iglesiasi, ekoizleari, eta berak esan digu zure filma dela mirari hutsa. Ez bakarrik gaiagatik, baizik eta lanketa formalagatik, argazkia, estetika, guztiagatik iruditzen zaiola mirari bat filmeak izan duen arrakasta. Zuk aipatu duzu, filme honen atzean dago sekulako lan kolektiboa, lan pertsonala, hausnarketa. Zuk ez dakit noizbait sumatu zenuen arrakasta honetara heldu behar zinela, edo uneren bat ikusi zenuela, honek egingo da aurrera eta ondo, edo guztiz ezustekoa izan zen. Prozesu osoa esango nuke izan dela nolabait tunel ilun bat zeharkatzea bezala, non batzutan ikusten dituzu nolako argiak ez linternak, jendea balego bezala hortik eta ikusten duzu argi izpi bat, zantzu bat, eta ara intuizioz edo aruntz zuzentzen zara eta adibidez casting prozesua, iluntasun erabatekoa, ez genuen Lucia egingo zuen umea topatzen, eta hain garrantzitsua izan da oso gaizki pasa nuen prozesu horren baitan. Oso pertsonai konplexua zen, baina ez bakarrik Sofiarekin, familiarekin ere, nik uste dut bakarrik Ane Gabarain izan zela garbi ikusi nuen aktoresa bakarra pelikularako. Eta beste guztia izan da, bilatu, arakatu, zalantzak, gauza bat da, zuk idatzi duzun eta inbeste urtetan zuk idatzi dituzun pertsonaiak, gero aragizkoak bilakatzeko momentu hori, oso mingarria izan daiteke eta aldi berean oso pozgarria ere, ez? Baina dauka, mortalidade punto bat igaro behar duzuna. Ez dira ideiak, ideia perfektuak inoiz gehiago izango, ez? Izango dira pertsonak, euren aurpegikin, itxita dago. Hori da. Eta
adibidez, prozesu hori horrela oso... Gero adibidez ja, aurreprestaketan ere beldur asko neuzkan, ez nekien nire metodologia honek funtzionatuko zuen edo ez, igual ensaioetan bai, baina gero ja rodatzera zoaz eta el pescado ez da vendido, orduak dira direnak, asteak dira direnak, eta... Eta dirua gurtzen da. Eta dirua, haitzen da oso azkar, orduan ez daukazu margen askorik, eta, bueno, beldur asko neukan, ia rodajera helduko ginen, edo ez, metodo eraginkor batekin. Gero, ia hasi ginen grabatzen eta bai gogoratzen naiz, hainbat momentutan sentitu nuela plazerra handia irudi batzuk grabatzen, deskubritzen eta gero berrikusten, ez? Eta zen, hau honek funtzionatzen du ikaragarri, begira ze estena hau, ze zaila zen, eta begira, eta konpartitzen nuen aktoreekin, begiratu batzu egin genuena hau, edo Luziari buruz, edo batzutan alderantziz begiratu ama eta arropa eskeitzen dauden eskena hori, eston potentea izan zela, egin genuela ensaio bat, ama eta alabarekin, eta zen, guazen ensaio txiki bat, ez jarri energia askorik, ez interpretatu asko, da bakarrik ikusteko nola izango diren mugimenduak, kamera zera planifikatzeko, eta hasi ziren, dramatikotasun handirik gabe testua botatzen, baina gero joan ziren sartzen, eta bukaerarako izan zen, estena hori adibidez ere luzeagoa zen. Geratu ginen denok, printzipioz, bakoitza bere kontuan begiratzera begiratu behar zuela, ensaio horren baitan, eta azkenean denek ahaztu genuen gure mobida, eta geunden hori bizitzen, hor gertatzen ari zena, ostras, ze potentzia, eta horrelako momentu asko, eta bai, esaten zu, ostras, igual ari gara zerbait lortzen, ez dakit, baino gero, ziurtasuna ez da inoiz, ez da urrunetik ere erabatekoa, ze gero, hori, muntaketa gelan sartzen zara, pelikula erdia, ez hainbeste ez, baina, bueno, bazterketa handia, horrek zezan nahi du, gauzak kentzea ez da bakarrik gauzak kentzea, da, gero, estruktura hori berriz begiratu eta melodia bat balitz bezala begiratu ja funtzionatzen duen, edo ez, edo estribillo guztiak geratu zaizkizun gertu, edo batean... Agian estrofa oso goko duzu, baina ez da koherentea. Hori da, edo potentzia ikaragarria zeukan, honekin batera bazi joan, baina hau kentzen baldin baduzu, igual hau kendu behar duzu, edo igual bilatu behar diozu beste leku bat hori jartzeko. Eta orduan, hor, batean, perspektiba galtzeko aukera asko dauzkazu, ez? Ja, materialain... Oso landuta duzu. Bai, ja ez dakizu hau ulertzen den hau gabe edo, eta beldur asko sentitu nuen, bukaera aldera hortan, muntaketa prozesuaren amaiera aldera. Eta gero, ipatu duzu, tunel beltza horretan, heltzen zirela argiak, eta badaude batzuk zuk ikusten dituzuna, eta beste batzuk sortzen direnak, eta zuk ez duzun hor, ez duzu inolako kontrolelik, adibidez, zuk kontrolatu dezakezu, zer irudi sartzen dituzun eta zein ez. Baina, adibidez, filmea agertu da, translegearen ondoko eztabaida puri-purian zegoenean, diskurtsoak oso muturretan zeudenean, nik ez dakit nola bizi izan duzuen, hori ze horrek, zuek argi eta garbi, erabaki duzuen non lerrokatu. Orduan, hor nolabait nahi gabe, baina etsaiak sortzeko aukera izan duzue, ez dakit, justo pototxaren erdian erori zarete, uste dut, ondo erori zaretela, baina kontrakoa gertatzeko aukera ere bazegoen, ez? Bai. Horrek adibidez ere, asko beldurtu nau sormen prozesuan zehar, ez? Pentsatuz, ostras, hemen... eske eroriko zaizkit leku guztietatik. Feminismoaren alderdi batzuetatik, eskuindar alderdi batzuetatik, tortak eroriko zaizkit denetatik, eta, bueno,
Baina egia da, bueno, lehenik eta behin, zoragarria iruditzen zait, pelikula Berlinen estreinatzen genuen aste horretan bertan onartu zela translegea. Osea, aste berdinean, eta esan erabaki estrategikorik izan ez alde baten partetik ez da guretik ere, osea, baino ze gauza, ez? Osea, 2018an hasten naizenean pelikula hau egiten, konturatzen naizela, pelikulari buruz hitz egin hasteko egin behar dudala pedagogia pilo bat, ez? Ez dakit dakizu, baina haur trans, bai, egon daitezke, klaro, haur transak, ez? Sei, inkluso lau, inkluso bai. Eta baina, ez da kontu bat, pelikularen sinopsia edo pertsonaiei buruz hitz egiten hasi baino lehen, ez dakit zenbat. Eta momentu horretatik, estreinatu genuen arte, hainbeste gauza gertatu dira, ez, sozialki, ze, klaro, hor lege bat onartzen da, horrek esan nahi du gizarteak kriston lana egin duela, gizartearen agente ezberdin askok kriston lana egin dutela, lege hori onartua izatera heldu ahal izateko. Eztabaida eta elkarrizketa asko egon dela, eta nik horretan ere foku asko jarri nahi dut, zen noski polemika eta hori, badakigu, eske asko zerrezagoa da polemika sortzea, edo sortaraztea, konsensua lortzea baino. Konsensu bat lortzeko, lege bat lortzeko, egin behar den, gutxieneko adostasun bat lortzeko egin behar den esfortzua ikaragarri esponentzialki handiagoa da, gorroto edo zera hauek lortzeko egin behar dena baino. Osea, kasi kontratatu behar dituzu kontratatzearekin kontu batzuk, kontu faltsuak sortu interneten eta orain... Jende zehatza eraso. Jende zehatza eraso, oso mezu motzekin gainera, ze hor ere badago nik uste dute egon behar garela alerta eta sintoma edo alerta horren adierazle izan daitekena ere da laburtasuna. Osea, gauzak ez dira errazak, ez dira gauzek behar dute denbora bat, behar dute sakontasun bat, eta hori ez da lortzen 30 karaktereko mezuekin. Orduan, hortik kolatzen dena, esan nahi duana da, askotan foko handia jartzen dugula gorroto honetan, eta noski, eman behar zaio ere behar duen entitatea, ze hor dago, baino ere, hitz egingo bagenu gehiago dagoen egindako lanketari buruz. Egindako lanari buruz, eta hausnartu nola garatu den, eta zenbaterako binkulo eta lotura sortu diren gizartean, ez? Ehundura hori nola garatu den, nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Hau esan da, niri egia da pertsonalki zorionez eta uste nuenaren kontrakoa izan da orain arte. Ez aidala lehenengo pertsonan tokatu gorroto honen fokua izatea, zuzenean edo lehenengo pertsonan diodan bezala, ze noski badirela pelikularen inguruko kritika oso bortitzak, eta bar, baina behin bakarrik gertatu zitzaidan Gironako zineklub batera, zineforum batera joan nintzela, eta jaso ninduten geltokian, kotxez, zinebara joateko, eta bidean kontatu zidaten, bueno, ez dakigu boikoteatuko diguten ekitaldia edo ez, eta nik, ze ba, bai, ze, bueno, juntakideen artean, zegoen pertsona bat, ez zegoela bat ere ados, pelikulak proposatzen duenarekin, eta orduan beregatik ez zuela proiektatu nahi, eta gainontzekoek esan omen zutela, bueno, pelikulak ere badaudela eztabaida eta elkarrizketa sortzeko, gainera gainontzeko guztiek jarri nahi zuten, eta hor egon zela gatazka bat, eta azkenean juntakide hau alde egin zuela, utzi zuela, zineforuma. Eta orduan, bazekitela, posible zela, juntakide hau etortzea, bai, zarata egitera. Zarata egitera, eta ez bakarrik, baizik eta talde batekin. Eta, bueno, ni joan nintzen kotxean, en plan, auskalo, zer gertatuko den, eta ez da ere, ezer gertatu hor ere ez, zorionez.
ez dakit. Honen harira, oso fresko daukagu Itxerituñoren kasua. Argi eta garbi, Itxerituño da, Ezti Urresola da, baina Ezti Urresolak ere, zerbait esan behar duenean, bueno, esaten du, ez? Bere filmetan, eta ez derrigorrez bere filmetan, galdetzen badiote, bere iritzia esaten du. Zein neurrian diozu beldurra ondorioei? Asko hitz egiten da kantzelazioari buruz, kantzelazioak sektore politiko batzuk egiten dutelako, baina badago ez delako zentsura eta kultura politiko bat, Itxerituñori egokitu zaiona, eta horren pean gera zaitezke. Zein neurrian sortzen dizu beldurra horrek? A ber, beldur pixka bat noski baietz, gorrotoa jasotzea zuzenean lehenengo pertsonan irainak, mehatxuak, osea, hori inork ez luke nahiko bere bizitzan, noski. Eta badauka eragin bat. Baina ez dakite, osea, hori beti egon da ere, ez? Mehatxua eta adierazpen askatasunak baldintzatuko luke lituzketen eraginak beti egon dira, edo zein, osea, greba bat, enpresa batean greba egiterako momentuan, zure burua adierazi edo ez, osea, beti daude eraginak, ez? Eta orduan, lo que pasa es que, claro, pertsonai publikoa bilakatzen zarenean, eragin horiek hartu dezaketen dimensioa ikaragarrizkoa da, eta baita ere, aipatutako anonimatotasun horren atzean jendea ere asko oldartzen delako, eta horrek ematen du beldurra. Baina justo Gaudi sarietan, egon nintzen Itziarrekin denbora labur batez, eta adibidez, bai, berak esaten zuen, oso inpaktatua zegoela bizi izandakoarekin, ze zuzenean mehatxatu izan zioten, motor batetik ez dakiz ere esan zioten kalean, baina aldi berean sentitu duen babes eta amodio eta solidaritate uholdea izan dela bestiala. Orduan, horregatik dinot, askotan, bai, gorrotoa eta zera hori hor dago, baina baita ere kontraefekto bat bezala sortzen dena ikaragarrizkoa da ere, eta horrek ematen dizu indarra. Ez dakit aipatu nahi duzun, kuerdasen harira daukazuen susmoa honi lotuta. Kuerdasen agertzen da gatazka bat, enpresa handi baten artean, herri baten artean, eta gero susmo bat daukazue botak egon direla zuen filmaren atzean. Bueno, a ber, iazko Goya sarietan izendatuta geundenez, promozio kanpainan egiten genituen aurkezpen pilo bat, proiekzioak, kolokioak, eta ez bakarrik, eta orduan hor geneukan gure taldean komunikazio arduradun bat, zeukala ikuspegi zabalagoa, zer ari zen esaten hemen eta besten eta, bueno, ni nahiko arduratuta nengoen pelikularen muntaketa lanetan nengoelako aldi berean, promozio hori egiten genuen bitartean, eta orduan tipo honek esan zigun behin, aizu, konturatu zarete IMDb plataforman oso balorazio kaskarra daukazuela, eta ni egia esan, ez nuen egin ordura arte bilaketa hori, eta 10 gainetik puntu bat zen bataz bestekoa, orduan. Ezagutzen ez duena, IMDb da plataforma bat jakiteko, jendea puntuatzen du, nolabait datu bazen moduan ere funtzionatzen du, jakiteko nork egin duen antz, baina Film Affinity bada ez da gauza bera. Ez da horren profesionala, baina Film Affinityek ere egiten du apur bat lan hori, nota bat eman, ez dakiz zer. Eta orokorrean IMDb, Film Affinity, baino asko zabalagoa da, notak ematen. Puntu bat IMDb-en. Jendeak behin inskribatuta baloratu dezak, ez? Eta ez da industriako
baina sektoreak, osea, ez dakit, Scary Movie ez dakit zenbat nota izango, baina izugarri txarra izan behar da. Osea, izugarri txarra eta segulako adostasuna sortu behar du zentzu horretan. Ez dut esan nahi laburmetrai bikaina denik, ez? Baina egia da, karo, puntu bat izateko, 0 puntu asko egon behar zuten. 0. Eta, bueno, ez dakit, baina laburmetraia Canesen estreinatu zen, gero oso ibilbide polita izan du, oso jaialdi garrantzitsu eta prestigiotsuetan irabazi zuen lehenengo saria, Zinemed, Kurtas Bilado Konde, bueno, hainbatetan, Goya sarietan izendatuta, eta bat, bueno, orduan tipoak esan zigun, etxairik aldakoa zuek? Eta pentsatuko nuen, bueno, pues, izatekotan, ez dakit, izatekotan bat daukat, baina oso ondia. Enpresa bat, zehazki. Orduan, bueno. Txan, hor utziko dugu, intriga hau. Eta, bueno, apur bat amaitzeko, zeiaz, baitu zaitugu pilo, 20.000 espezies de abejasera heltzeko, egin dituzu lan nahikoa. Osea, 40 urte, gaztea zara horren beste filme egiteko. Guzti horiek eraman zaituztete filme horretara, edo ez da lineala izan, edo ez duzu zure buruari buruz gauzak aurkitu filme horietan, nola ikusten duzu bilbidea? Bai, denek, bueno, azten baldin manaiz, Adri, nire lehenengo laburmetraiak, gorputza, hilerokoa, generoa, osea, identidadea lantzen zuen nire lehen lana izanik, gero ikustea nire lehen pelikula, identidadea, gorputza, generoa, lantzen dituen pelikula bat izanik, pues bai, sorpresarekin ohartzen naiz, badagoela hor ari bat, ez? Edo hausnarketarako borondate bat, baina bai esango nuke adibidez, bueno, bai, esango nuke Adri adibidez oso intimo, oso jarraipen intimoa egiten dudala protagonistarena, protagonista garbia da, bera aita dago gero, eta jazta, oso bigarren mailako pertsonaiez inguratutako protagonista sendoa. Hortik, abejasera, bai sentitzen dut, nolabait, nire narratiba zabalduz joan dela. Eta geroz eta kolektiboagoa bilakatzen joan dela, ez dago protagonista garbi bakarra, lerro garbi bat marrasten duena, ez? Baizik eta Polbo Somosen adibidez, edo nori norken laguntalde bat da, eta esploratzen ditut guztien arteko harremanak taldea bera nola garatzen den ikusteko. Voces de papel, paperezko ahotsak dokumentalean, oso narratiba ere, daukagu hor lerro nagusi bat, baina joan etortzen gara denbora guztian hainbat pertsonaietatik, azkenean konturatzen zaren arte ez dela bakar baten historia baizik eta sinfonia moduko bat, eta gainera horrela planteatzen nuen dosierretan, eta izanik artea eta musikaren inguruko dokumental bat, sinfonia bat zen, non melodiko asko melodiko esparkatu, zait ateratzen. Melodia zentrala zegoen, baina gero konpas, akorde, ezberdin asko eta harmoniko asko ateratzen zituen sinfonia bat zela. Eta gero Polbo Somosen ere dauzkat bi protagonista, ematen du hasieran bakarra izango dela, baina gero konturatzen zara benetan transformatzen dana edo arkoa egiten duena ahizpa dela. Eta bide horretan, azkenean, interdependentzia horretan esploratzea zen nahi nuena. Hori, bere eksponentzia handienean abejasen ematen da. Eta gero kuerdasekin, uste dut oso baliagarria izan zitzaidala kuerdaz jakin gabe, baina lehenago grabatzea, ze justu hain zuzen emakume ez aktorez profesional
guzti hauekin, ze 20 bat ziren, hoiekin lan egitea, erraminta pilo bat eman zizkidan, gero abejasen praktikan jarri nituenak. Eta nolabait ere, ez profesional hauekin lan egitearen ondorioz lortu nuen egiazkotasun hori bilatzeko abejasen aktore profesionalekin ere interesgarria egin zen, ze kasu honetan ibilbidea, esan nahi dut, emakumez profesional hauekin lan egiteak umeekin eta Luziarekin lan egitearen antzera edo antza bat zeukan ere, kasi aktore profesionalekin egin behar izan genuen alderantzizko bide bat, ez? Leku horretara heltzeko. Eta, bai, uste dut, proiektu bakoitzak eman didala, hori guztioi gertatzen zaigu ere, ez? Naiz eta... Bueno, batzuk adituak gara eserriz ikasten, Ez, da posible. Beti ikasten da. Bueno, mil esker, privilegio bat izan da, zu hemen izatea. Eman nahi dizkiot eskerrak ere, Garazia Berizketari, zeberak proposatu dizkite galdera batzuk. Azkenean ezin izan da etorri, baina, berak egin ditu galdera batzuk. Eta, sorte on guztia Goya sarietan, eta bereziki Goya sarien ostean, burua zaintzeko, erabakitzeko, eta, behar duzun guztia topatzeko. Hori da, eskerrik asko. Mil esker eta hurrengo arte.